Kaixo, Esteban! Arratsaldean haien izan dut. Oso. Zure bai. Bai, oso ondo, oso ondo. Bueno, Esteban, nik gustatzen zait zure abestena zelai. Bai? Polete delako uga eta zelai. Bai, elkarmena polita da, bai. Okrez banago bestela esan oinetikoa zera, Hori da, oinatiarra. Eta nolaten musika munduan. Bueno, txiki-txikitatik, ni jaiotzez Azkoitin jaio nintzen. Bai, eta han hasi nintzen, musika ikasten, koruan kantatzen, pianoa ere hasi nintzen ikasten, eta txistua ere bai, beraz, alde ezberdinetatik hasi nintzen musikan sartzen. Musikak egaman zaitut pixka bat gogoen mundua. Zergatik musikak agloa asko dituela esango dugu, zergatik bide hori gogokoa. Nik uste dut hori musikak berak eraman nahuela, bide horretara. Nik txikitatik, esan dizudan bezala, pianoarekin hasi nintzen, eta koruetan kantatzen ere bai. Eta pianoa ikasi nuen, karrera guztia egin nuen, baina beti koruen mundua asko gustatu izan zait. Jendearekin, musika elkarrekin egitea, taldean egitea, kantatzea, geuk daramagun instrumentu hau erabiltzea oso polita da, eta azkenean bide horretatik jo dut. Kantatzen zenunean txapelketetaka joango zineten, ez? Bai, badakizu, pixkat erronkak jartzeko taldeari izateko beha, eta aurkezten bagara txapelketaren lehiaketaren batera, eta bate batzuk ibili izan ditugu hortik. Gustatzen zaizu kantatzea gogoetan? Bai, eta oraindik ere jarraitzen dut kantatzen. Bai, Orfeoian kantatu ere egiten dut noiz behinka, eta pixkat arrori kentzeko. Bai. Zuzendaria bazara, nola izan da pausu hori edo? Bai, pausua izan zen, oinatin geneukan talde txiki bat, zuzendariak alde egin beharra izan zuen, eta esan zidaten izu, Esteban, zergatik ez zara jartzen zu orain, 7 urte bete berriak nituen, eta orduan hasi nintzen. Eta gustatu zitzaidan, ze duela 23 urte izan zen hori, eta hor jarraitzen dut. Baina gaztetik hasi zinen zuzentzen. Bai. Pixkat abeste eta zuzendari moduak eraman dituzu palandeloan. Bai, hala izan zen. Ni abesten ari nintzen eta talde txiki horretan zuzentzen aritzen nintzen. Eta egia esan, bi gauzak uztartu ditut urte hauetan zehar. Eta nola egon bizinen Donostiako Orfeoia. Hasi nintzen aurrekin, Orfeoi txikiko zuzendari batek utzi beharra izan zuen, eta garai hartan beste zuzendaria zen Alaitz Guridik, deitu zidan, aizu Esteban, gustatuko litzaizuke aurrekin lan egitea, eta han hasi nintzen duela 16 urte edo, ez dakit, bai, espaldi. Zer eduki behar du kontutan zuzendari bat zuzentzeko gabaia? Gauza asko daude kontuan bai hartzekoak, baina esango genuke batez ere da ongi entzutea, aurrean zer gertatzen den, zeren abesten dutenak bat egin behar du partituran jartzen duenarekin. Orduan, ikusi zer dagoen partituran, ikusi zer entzuten duzun, eta gauzak zuzentzen joan, eta gauzak egokitzen joan, azkenean dena polit-polita uzteko. Baina hagin kasua ez da berina izango, ez da berina aurrei zuzentzea helduari bezala, ez? Claro, bakoitzak bere zitasunak ditu. Helduen kasua, suposatzen da, badutela, bide bat egin da, hezkuntza bat, eta ensaiatzeko modua ere ezberdina da. Aurrekin, dena pixkat jolas moduan egin behar da, eta pixkat divertigarriagoa, bestela berriz eta berriz. Aspergarri hutsa izan daiteke. Eta moduak ezberdinak dira, baina azkenean da kantatzea,
ahalik eta ondoen egitea eta horretaz disfrutatzea. Eta umeak nola agertzen dute musika tipo hau, zergatik esan dezakegu tipo, bueno, ez da historikoa ere, baina beste tipoa da, Bai, arrazoi duzu. Bai, egia da batzutan kantatzen ditugula, beraiei gustatzen zaizkien estilokoak, rock eta pop estilokoak, baina beste batzutan, eliza bateko musika kantatu behar da, edo obra serioagoa kantatu behar izaten dira. Eta egia esan gustatzen zaizkie, batzutan pixka gehiago kostatzen da, baina beraientzako, beste mundu bat deskubritzea izaten da askotan. Koruan ez daudenek esaten dute, nahi ez zait gustatzen modu hori, baina deskubritzen dutenean, gustu hartzen diete. Eta zu bakauka egin duzu zerbait, hola, esteban urzelari bezala, zergatik pianoa jotzezu eta... Bai, ez, bakarka ez dut ezer egin. Pianoa bai, ikasi nuen, eta pianoa orain egunero erabiltzen dut, nire lanerako tresna bezala. Baina ez, nahiago dut beti talde baten inguruan ibiltzea eta gehiago gustatzen zait beti jendearekin elkarlanean. Taldea babes hori emango dizu, ez? Bai, eta gainera zuzendariok bizkarra ematen diogu publikoari, ikusi beharrik ez daukagu, beraz jarri dezatela nahi duten aurpegia, egin dezatela nahi dutena eta gu bizkarra ematen gaude. Badakazu esperientzia bereztik edo mundu honetan. Gauza, esperientzia asko izan dira. Nik oso maitasun handiarekin gogoratzen ditut hasierak. Claro, 17 urterekin oinatin hasi ginenean taldetxo bat, eta ez genekien, kor munduan zertan ari ginen ere, eta kuadrilla bat bezala ginen, eta momentu haiek oso gustora gogoratzen ditut. Eta gero behin Orfeoian, Orfeoi txikiarekin eta gaztearekin ere oso proiektu politak eduki ditugu. Asko gogoratzen nahi zen proiektuetako bat, eta zuera handik zen biltzan, sentitu pentsatuekin sinfonikoa egin genuenean, Euskadiko orkestarekin, eta Donostian, Bilbon, Gasteizen eta Iruñean kontzertuak egin genituenak, kontzertuik zoragarriak izan ziren. Emozio handikoak, oso ondo pasatzekoak, oso divertigarriak, eta beste hainbat gauza ere baditut buruan, Baina lau egun izan ziren, lau egun oso intentsuak, eta egibako itzean, operaz badago bisaino egin zenituzten. Bai, egia esan izan zen, hori esan duzun bezala oso intentsoa, entseguak, orkestarekin, iristen ginen gau batean Donostira eta hurrengo egunean beste leku batera joan beharra zegoen, baina hala ere nik uste dut, egon zen giro politura eta energia ederrura gogoan ditugula. Baina ikuskizun horietako bat, nonazteko azezen neu berean dago batuta. Hori da. Niesko emozionatu nintzen kanta batekin edakiko hartuko zera. Zein da? Alaiekarekin. Nola dago momentua publiko guztia txaloka eta hori da. Oso trompetekin eta oso abesti polita zen hori. Egia zen, ia guztiak ziren berezitasun zerbait zeukaten, batzutan goxoagoak zirelako, beste martxosoagoak, baina oso diska polita izan zen eta proiektua zoragarria. Eta gainera abesti originalak zirenak pixkabe moduko galdera egokituzte. Bai, Xabi Zabala izugarrizko artista da eta hor ere erakutsi zuen bere makilatxoarekin magia egiten badakiela eta orkestrarako ederki moldatu zituen eta koruarentzako ere, bai. Aurren korua, gazteen agiak elkartu genituen, bakarlariekin, jolirekin, pirritxekin, oso ondo pasaren. Nire dago badakatezeo. Bota. Nabaritu egiten da, komu batean
pertsona bat edo bi falta direla. Bueno, bat edo bi korua handia baldin bada ez da gehiagin nabaritzen. Baina bakoitzak gehitzen dio zerbait, ez? Azkenean taldeari eta bat falta bada edo bi, bueno, agian moldatu gaitezke, baina beste bat falta bada eta gero beste bat, eta bueno, zenbat eta gehiago izan eta taldean landu duguno baldin gaude, azkenean emaitza beti borobilagoa izaten da. Tokatzen zaigu, bat gaixo dagoela, besteak ezin duela, besteak azterketak ditu edo lana, eta bueno, moldatu beharra izaten da, baina bueno, normalean taldearen gehiengoa baldin badago moldatzen da. Komentatu dugu, sentitu pekatuakik, paiazuakik, egin zenuten kolaborazioa edo emanaldia esan dezakegu. Baina, badago beste kolaborazio bat, kanta bat azuzenare erreala. Bai? Nolatan erreala. Bueno, holako gauzak tokatzen zaizkigu egitea, kontutan izan, Donostiako Orfeoia, erakunde ezaguna da, Donostian eta Euskal Herri osoan, eta hor bat, noizbehinka deitzen digute, aizu, nahi dugu honako abestiren bat egitea, eta bueno, errealarena ere, Xabiren bitartez izan zen, aizu, abesti berri bat egin nahi dutela, eta gainera jarriko dutela noetan, eta bueno, guztua handiz, gainera esaten diezuenean txikiei eta gaztei, ez, grabatuko dugu, eta anoetan entzungo da zuen ahotsa. Bueno, denak emozionat. Claro, ez da amatxo etorriko den kontzertua, baizik eta anoetan zure ahotsa entzungo da, eta bueno. Bai, ilusio handiz hartu zuten proiektu hori ere. Bestatezu, okorez badago, tailerrak antolatu dituzu, Espainia zehar, okorez badago, zenolako tailerrak izan dira horiek. Bai, horiek normalean izaten dira, abesbatza batek nahi duenean beste zuzendari batekin, berea ez den zuzendari batekin lan egin, probatu ikusi, beste zuzendariek nola lan egiten duten, kasu honetan niri deitzen diate, aizu esteban, ari gara abesti batzu prestatzen, eta etorri zaitezu asteburu batean, eta zuzendu gaitzazu. Orduan, ni jute naiz, eta koru horrekin lan egiten dut, ematen dizkiet horako pista batzuk, aholku batzuk, hobeto kantatzeko, koru bezala hobeto funtzionatzeko, ahotsa hobeto jartzeko, oso guztiak, eta asteburu horretan lanean aritzen gara. Batzutan ondoren kontzertu txiki bat egiten dugu, beste batzutan ez, baina eta nolabait, kantatzen erakusteko beste bide batzuk erakustea, nahi duen jendeari, orduan, naiz Madrilen, Sevillan, Ciudad Realen, Málaga, bai, eta oso ondo pasatzen dut gainera. Badago, eskrena mutxatzeko galdera experimentalak botatzen. Eta badago, zerbait egin ez duzuna egin nahiko zenukena. Momentuan errapatzen alzo, ez dakit, egia esan saiatzen naiz egin nahi ditudan gauza guztiak egiten. Ez uzten ezer, egingo dut, jubilatzen naizenean, edo ez. Hemen gustatzen zaizkidan gauzak saiatzen naiz egunero egiten. Eta egia esan, koruen mundua izugarri gustatzen zait, eta hor, nire amets bat bezala zen, koruak zuzentzea, nire pasioa, nire grina guztia hor sartzen dut, eta hor oso pozik nago, eta zerbait egongo da, bagian, baina momentu honen zait, zer burura etortzen. Nik kuriositute badaka, igual txaukak egin bat da, baina gogo batean musika komposatu da diteke. Koru batean, egoten da jendea musika komposatzen duena. Orfeoian baditugu batzuk, beraien abestiak egiten dituztenak. Hori esan nahi. Bai, beraien abestiak egiten dituzte, korurako izan daiteke, edo ez. Talde baterako, edo orkesta baterako, edo txistularien talderako, badago jendea komposatzen duena. Nik neuk ez dut inoiz ezer komposatzen. Lotxa gehiagi ematen dut. Esaten du, baina munduan oso konposatzaile honak daude ni hor probak egiten hasteko, ez da pentsatu ere. Baiazoak kenduta kolaboratu duzue beste
talde batzuekin. Bai. Egia esan, elkarlan asko egiten ditugu, bandak, Irungoa, Errenterikoa, Donostiako txistularien banda, dantza taldeekin egon gara, orkestrekin egon gara, proiektu ezberdinak egiten ditugu eta egia esan oso aberasgarriak izaten dira. Askotan ensaiatu beharra egoten da, eta hau ez da ongi atera eta berriz, eta orain hurrengoan txegua. Baina gero ikustea orkesta batekin, banda batekin, dantza talde batekin, edo beste edozein talderekin elkarlan bat egiten duzula eta bakoitzak bere aportazioa egiten diola emaitza horri oso polita da. Bueno, espera, mila etortza bat eta Eskerrik asko, eta berareko diago musua handi bat gure ikusila, Noski, musua handi bat. Agur! Agur!